Unai ikertzailea, irakaslea, klimaldaketaren ikerketarako Euskal Zentroa da beste 3 bertan ikerleri lanak egiten. Arratsalde on Unai, Auskal non harrapatzen zaitugu naratona da bileta. Arratsalde on Unai. Kaixo. Ez, hemen etxean lanean. Ondo, etxean lanien. Ederto, harrapatzi zu azken aldian orain ja bidaiak eta zita, ez dalako baina errezabez. Unai, klabetako bat eman duanak, zelan egin divulgazio lana, informazio lana, katastrofista ez izan da, klaro? Bai, hor dago gako bat, ez? Katastrofista baldin bagara horrek egiten duna da jendea paralizatu. Jendeak behar du lerro buru bat edo gida bat, ez? Noruntz jun eta nola, eta katastrofismoak ez du laguntzen. Baina zientziatik, aspaldi dramakigu, hainbat mezu erarazten eta zuen programaren bitartez ere bai, ez da? Badaukagu lehiotxo bat, leio hori ixten ari da, gero eta azkarrago ixten ari da, Parisen orain dela 6 urte ezarri ziren langa batzuk, langa politikoak dira, bataz beste mundua edo planeta ez dela gradu terditik gora pasa behar bere beroketa horretan, lehiotxo hori esaten ari gara urtez urte gero eta txikiagoa dela, gero eta aukera gutxiago dauzkagula langa hori espasatzeko, eta benetan hau da, daukagun hamarkada kritikoena hau da, eta etxeko lanak oso urriak dira eta oso berandu gara. Unai, Paristik Glasgowra zer aldatu da? Iruditzen zaidalako gaia mai gainean dagoela, orain, Alemaniako hauteskundeak izan direnien jende gaztea, kalean, hau eskatzen, hauteskundetako emaitza eta bar, ez dakit ikusten dan, nazioartean zabiltzaratona, ez dakit ikusten dan, modan, kakotxa artean esango dugu, modan dagoen gai bat dala, baina modan egote horrek lagun dezake kauserako. Bai, ni hor, hainbat gauza esan beharko lirateke, eta ez dut uste denbora nahikorik izango dugunik, baina nik gauza bat argi eta garbi ikusten dut. Lehen orain dela urte batzu zegoen negazionismoa bertan bera gelditu da, hori ez dago ez egunkarietan, ez komunikabietan, Donald Trump izan zen agian hor geneukan azkeneko negazionista importante bat, Donald Trump ez dago, badaude beste agian estatu buruk edo, baina ez dakate horrelako hainbesteko influentziarik, baina negazionismoak traje aldatu du. Eta esan bezala inor ez dago noski zientzian konsensua erabatekoa da, baina zientziatik kanpo politikan ere inork ez du esaten aldaketa klimatikoa existitzen ez denik eta gizakiok sortu dugunik. Hori lehen bazen eztabaida artifizial bat, baina gainditu dugu, baina orain dagoena da lehengoko negazionistek traje aldatu dutela eta orain saiatzen ari direna da bidea oztopatzen, eta oztopatzeko modu erraz bat oso taktikoa eta oso argi eduki behar duguna da, epe luzerako ekintzetan jartzen dutela gakoa. Bai, 2050erako bide luze horretan neutraltasun klimatikoa edukiko dugula, baina 2050 oso urruti dago. Lanak orain egin behar dira, hamarkada honen bukaerarako lan asko egin dauki beharko genuke, munduaren deskarbonizazio maila gutxi gora bera 50%koa izan beharko litzateke hamarkada honetan, eta azkeneko urtetan egin dugunaren arabera, inkluso COVID-a pasata eta ikusten ari gara emisioak gora eta gora dijoaztela eta etxeko lan horiek ez gaudela egiten ari, ez? Orduan, negazionismotik beste taktikara bat pasa direla batzuk, bai gobernu batzuk eta baita ere sektore pribatuetako aktore oso importante batzuk. 2050ean jartzea nolabait jomuga, eta hori ez genuke onartu beharko. Jomuga 2030ean dago, eta 2030erako munduaren deskarbonizazio maila 50% izateko atzotanik izan beharko ziren etxeko lanak iaia eginda, eta ez zeuden eginda, oraindik ez dauzkago eginda, orduan biharko egon beharko dira eginda. Ez hemendik 2, 3, 4, 5 urtetara baizik eta biharko.